Gezurtiaren estrategia. Kristinak bere urtebetetzea ospatu behar du Gorriti kalean zahar berritu duen etxe bizitza terrazadunean. Aspaldian da lagunokin ez dela egoten eta jaigose nahi du denok joan da ederra egin dezagula. Nik etxean gelditzea erabaki dut. Baina ezin diot horrela esan. Jendeak maiz kontrakoa aldarrikatu arren, adiskide on bati gehien bat esan behartzaio gezurra. Astelenean odola atera behar didate, tratamendua gehiago geroratu gabe hasi edo ez erabakitzeko. Eta en nabil oso adoretsu. Susmoa baitut tramite hutsa dela odol analiziarena. Medikuak ekin behar diodala argi daukan arren, azken odol ateratze hau erabili nahi duela, atzekorik ez duena onartzen asnadin. Halere, oraindik dut lasai egoteak on egin ahal didalako irudipena, eta horregatik nirean gelditzea erabaki dut. Inaugurazio festara Alex joanen balitz sikira? Alex joango balitz berriz pentsatuko nuke. Aurrekoa baino irudipen sendoago batek esaten baitit. Alex ikusteak on eginen lidakeela eta berarekin egoteak joan den asteburuan bion artean inpentzan sortutako intimitateari garatzeko aukera emateak nolabait salba nazakeela astelenean zaindudan alabearretik. Baina, bera ez dago Kristinak ireki duen WhatsApp taldean. Eta enaiz ausartzen zuzenean galdetzera. Batez ere, ibili eta bueltan ezezkoa emateko baldin bada. Lan kontuengatik Logroñora joan behar dudala, erantzun diot pribatuan Kristinari. Urteak dira enaizela Logroñon egon. Iruindarrok aisialdia oro har, Iruñean bertan edo gehienez ere, iparralderantz bideratzeko ohiturarimen. Arreta handia izan dut aitzakiarako hitz zehatzak aukeratzerakoan. Natural itxura izan behar du. Neure burua gehiegi ez desenkusatu. Deitorea ez puztu ere. Gogoan dut, behin irakurritako saiakera bat gezurtiaren estrategiari buruzkoa. Apuleioren urrezko astoako emo pertsonaiaren gezurren aztarna testualak aztertzen zituena. Latindar novela klasikoaren irakurleak erraz jakin lezake eleberriaren pertsonaiak baino lehenago hitzei kasu emanez besterik gabe iruzurretan ari dela emo bidelapur faltsua. Baina, bahituta duten piratek, ez dute asmatzen. Begi ez fidaturik ez diote kontra esanei kasu ematen. Gezurra, hitz kontu bada, ez imintzio konturik. Ironia, gauza bera. Ironikoak naita uzten ditu arrastoak esandakoan. Solaskideak, jokoari, errealitatetik hitzetarako aldeari antzeman diezaion. Gezurtiak antza, nahi gabe. Horrexegatik idazketan arreta berezia jartzen dut. Benetan sentitzen dut, Kristina, hasi naiz. Larun batean, etxean gelditu naiz. Igandean ere ez dut gauza handirik egin. Telesailak ikusi bata bestearen atzetik. Eta astelenean, ospitalean, odola atera berri, Kristina topatu dut Virgen del Caminoko kafetegirako bidean. Gertagarriaren baitan zegoen. Zer txandatan ari zen, emagin egiten baitu eraikuntza berean. Aita kontsulta batetik atera eta bila joateko noiz deituko zain nagoela azaldu diot berari. Eta ezinbestean ondoan dituen lankide pare bati, zeinek hortik gutxira agur esan eta alde egin baitute biok bakarrik utzita. Orduan hasi da bera, festan oso ongi pasatzutela esaten, Kristoren parranda, garai batekoen modukoa, lapulgan amaitu zutela pentsa. Faltan botan indutela.
Mundu guztiak nire galde egin zuela. Ea ni zer moduz Logroñon? Irudipena izan dut tonu berezian burlaizez galdetu didala eta susmorikote duen pentsatzeari utzi gabe berritu diot aktual jaialdiaren kudeak eta kontu batzuk bertatik bertara kontrolatzera joan behar nuela. Kultur hornidurarenak. Eta azkenean Maika Pijanzenen kontzertura gelditu nintzela, behin hor nengoela bertako lagun batzuekin. Sin más. Paseo bat eman genuen lehenago bai. Laurel kalean txampi tapa ospetsuak dastatu. Batek alkanpo supermerkatuan aurpegiko krema batzuk erosteko aprobetxatu nahi zuen. Urre partikuladunak, ononak, oso merke 9 eurotan saltzen dituztenak. Dermatologoek ere gomendatzen dituzte. Gehiegi hitz egiten ari naizelako sentsazioa dut, baina Kristina da erasaten didana. Espolon pasealekuan izan alnaizen ere, galdetu dit. Galderaren zehatzak eragin didan harridura disimulatzeko edo, bertan ateratako argazki bitxi bat Frankoren zaldiaren barrabilei egina erakustekotan egon naiz. Baina ezin, sakelakoa seko baitut bateriarik gabe. Irribarren maltzur batez, Alex esote dudan Logroñon ikusi, galdetu dit segidan. Bera ere, ara joan zelako larun batean egun pasa eta kontzertu berera. Aztoratuta orain zer esanen ezetz, erantzun behar izan diot. Ez dudala ikusi, Alex ateratzearena orain zertara datorren buruan trumilka dabilkidan bitartean. Trampa jarri nahi dit. Farol bat da? Ze demontrari zen Alex Logroñon, norekin? Kontzertura berandu heldu nintzela eta hiritik gehiegi ibili ere ez azaldu arran, Kristinarenen itxurazko ez sinetxia handituz doa. Zer esango ote zion Alesek? Neure burua gezurtatzen ari naiz? Azkenik tortura honekin amaitzeko bide laburrena hartzea erabaki dut. Gezur gehiagorik ez, Kristina. Zerbait aitortu behar dizut. Logroñon, zera... Alex eta biok elkarrekin ibiltzen hasi gara. Ez zenuen esan beharrik. Berak dagoeneko kontatu dit.